Eta orduan pasatzen da gotik, eta horrena, duzu gozotasun puntu da nabarmentzen, hori da moskatelana. Edo zein txuritan nabaritzen baduze hori, da moskatela daukelako. Naiz eta botietan eta ez jarri, askotan etiketatan ez duei hartzen zematza dauzken. Orduan, gozotasun puntu hori da moskatela. Eta gero, atzekalen, nabaritxu duzu ere bai, pasatzen denen nabaritxu duzuen? Bai. Handiz atze horriz, Hemen daukeu azidoa nabaritzen du zatie. Eta hori da txardonek dauken ezaugarritako bat. Ja badazkize gauztie bat, Eta bain usaitu berriz, ezke erabat, ardoa dago bizie. Eta erabat aldatzen die. Orduan, zuek irikitzen duzu botile bat, eta bain irikitzen duzuen bezala, hemendik ordu batera ez dago berdin. Beste ardo bat da. Bai, bueno, eta hau da, usaitu, ekarri ditxo poze batzuk zuek ikusteko ere, nik honekin praktikatzen da. Pasatzen edo duzu. Hau di usaitzeko. Bai, claro, zenioz nahi joaten ez da de kaletik, a ver como huele. Bueno, pasa, ikusteko, eta usaitu, nik horrekin usudurren lantzen dut, osea, da dena bezala, nik ez nintzen jaio, eta esan, yo voy a ser sommelier, así que dame buena nariz, Osea, lantzen zoaz, erabat, eta egunero nik ardoak egunero katatzen ditut, egunero usaitzen katatzen ditut, gero medikanoa eta usaitzen ditut zuaizek, lorez, dena, igual, nik asko, herriko usaiek ere ateratzen ditut asko, belarra moztu edagoanen, honek badauke belarra moztu edagoanen,